gertatu denari buruz. Komunikazioak etenak daude. Ez zaudete bakarrik, laguntza iritsiko da. Ez utzi babeslekoa, kanpoan baldintzak ez dira seguruak. Beste mezu bat bidaliko da laizter. Itxaron eta eutsi. Kontakturik lortu kanpoaldekin, ez dago erantzunik. Zer gertatu den ulertzen saiatzen ari gea, baino ez daukago kanpo informaziorik. Ez irten, ez fidatu isintasunarekin, ez galdu itxaropena, eutsi. Ez dugu irtenbiderik aurkitu. Ez dago norabiderik. Galdua gaude. Komunikazioak eten egin dira eta iristen diren apurrak ez dira fidagarriak. Ez dakit zer esan ere. Ez dugu nora joan. Denbora agortzen ari da. Zuen bizitzak, gure bizitzak, Jainkoaren eskuetan daude orain. Zibilizazioa ditu genion, baina zementuzko kartzela bat besterik etzen. Dena kontrolpean genuen. Hiriak, fabrikak, kaleak. Nahi genuen guztia hartu genuen ezertan pentsatu gabe. Dena zarataz, hautsez eta kez bete genuen garapenaren izanean. Mundua gaixorik egonda luzaroan, baina orain sendatzen hasi da. Eta gizakiok gara gaitza.
Dena eskura izan dugu eta suntsitu egin dugu. Dena alperrik galdua. Gertatu dena ondo merezia dugu. Suntsitutako baso bakoitzagatik, kendutako bizitza bakoitzagatik, gure zekenkeria zikinagatik. Orain geratzen dena munduan erantzuna da, eta jada ez dago ezer egiterik. Merezi duguna jaso dugula onartzea, besterik ezingo dugu egin. Noizbait, norbaitek gure arrastoa aurkituko ditu. Zementuzko bloke pilatuak, errekale horrak gurutzatzeko zubiak, inora ez dan ematen bideak. Dena handiegia, dena astunegia, dena zentzugabeegia. Eta bere baitan pentsatuko dute, nola egon ziren hain itxu, nola suntsitu zuten hainbeste eraikitzen ari zirela pentsatuz. Guk garapena deitzen geniona ikusiko dute, eta ulertuko dute gu ginela izurrite bakarra, bere bidean dena kontsumitzen zuen gaitza. Ulertuko dute guretzat pentsa ezina zena, gizakiok garela gaitza. Kanpora atera naiz lehen aldiz. Ez dakit zenbat egun pasa ditudan zuloan, baina munduak ez ninduen espero. Airea lodia da, mugitu gabe mendeak eta mendeak pasa izan balitu bezala. Zerua ere zurbil dago, norabiderik gabe, ez ezagun. Eta nire aurrean, hiri estatiko hau, errautsek eta oroitzapenek eutsia. Zementu hilaren artetik ibili naiz, hautsez estalitako kaleetan. Ez da zer entzuten, ez dago hegazti kanturik, ez dago ahotsik, haizerik ere ez. Isiltasunak dena bete du. Eta bere pisua jasanezina da. Bizileku bat izan zenaren aurrean geratu naiz, baina hori guztia ez da existitzen. Batzuetan begiak ixten ditut eta hain argi ikusten dut, haien aurpegiak, bere eskuak, nire izena esateko moduaren soinua. Ez daude hemen, ez daude mundu hautsi honetan,
baina badakit berriro ikusiko ditudala. Egunen batean, ez hemen, ez errautsa artean, ez isiltasun jasan ezin honetan. Handiegia zen zerbaiten parte izan nintzen. Banekien zer eraikitzen ari ziren. Banekien zer gerta zitekeen. Eta hala ere, beste aldera begiratu nuen. Ez diot inoiz inori minik eman, baina beste aldera begiratu nuen. Errazagoa zelako, agindu zidatelako, uste nuen horrela salgo egongo nintzela. Haiek dena maneiatzen dutena goitik erabakitzen dute. Inoiz ez dituzte eskuak zikinduko. Eta hala ere, hondamendi guztionen arduradunak dira. Eta nik lagundu eginien. Nik lagundu eginien. Isilik egotea da nire delitua. Obeditzea. Badakiten ez dagoela barkamenik.
Gertatu denak gertatu behar zuen. Sistema usteldua zegoen, barrutik. Egitura sozialak, politikoak, ekonomikoak, guztiak erortzen ari ziren, banan-banan. Gizarteak berak ere ez zuen zentzurik. Jendea suntsipen ziklotan harrapatuta bizi zen, eta ezin zuen ikusi amaiera hurbil zegoenik. Ez zegoen modurik zegoena salbatzeko, berrarabiaraztea zen aukera bakarra. Eta berrarabiazte hori gauzatu egin dugu. Sistema guztiak aktibatuak, atzerako kontaketa hasten. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zaharrak, lehen simbolo ziren hiriak, preso mantentzen gintuen gizarte ordena, dena zaharkitua zegoen. Lehen funtzionatzen zuenak jada ez zuen balio. Suntsitu beharra zegoen berreraikitzeko. Ez da erabaki zuhiduak izan. Beharrezko ekintza bat izan da. Zuek ez duzue ulertuko, baina belaunaldi berriek erabakia egokia dela jakingo dute, eta bestela jakitera behartuko ditugu. Haiek ulertuko dute berrasierak eta zela aukera bakarra. Mundua jada ez da zuena.